Inauterietako mozorroa prest duzu? Hona hemen inauterien bueltan gertatu daitezken egoeretarako zenbait gomendio. Mozorroa online erosi baduzu eta erositakoaren antzik ez badu edota kalitate txarrekoa bada, gogoratu itzultzeko eskubidea duzula 14 eguneko epean. Inauterietako ekitaldi batera bazoaz eta sarrera erosi behar baduzu, gogoratu. Saltoki ofizialetan erosi. Eta ekitaldia bertan bera geratzen bada edota baldintza orokorrak aldatuz gero, dirua itzultzeko eskubidea izango duzu. Jatetxeetan edari edota janariak kontsumitu ezkero, gogoratu prezioak beti agerian egon beharko du. Taxia erabili behar baduzu, igo aurretik galdetu bataz besteko prezioa. Era berean, festengatiko tarifa ere galdetu ezazu. Bidaiaren amaieran gogoratu erreziboa eskatzea. Edozein ordainketa egitean gogoratu, eskudirutan ordaintzeko eskubidea izango duzu beti. Aldiz, saltokiek txartelaren erabilera egiteko gutxieneko muga bat ezarri dezakete. Hori bai, aurretiaz eta garbi adierazi beharko dute. Eta hau guztia kontuan hartuta, ondo pasa inauterietan.